Niretzat Kirikino ikastola familia bat gara. Modu natural batean hezitzen dugu eta laguntzen dugu umeen prozesua aurrera bideratzen. Eta uste dugu garrantzitsua dela ateak irekita egotea, bai familientzako eta auzora begira. Kooperatiba bat gara, familien kooperatiba bat gara, eta azkenean parte hartzea bultzatzen dugu, guretzat garrantzitsua da familiekin batera aurrera egitea. Kirikino ikastola etorkizunera begira dago, gizartean egon den aldaketa presente dekolako. Argi dekogu, orain dela urte batzuk behar ziren hezkuntza proiektuak ontxe ez datozela bat. Orduan horregatik gaude etengabe formakuntzak egiten eta metodologia berritzaileekin hori lortu nahi dugu. Kirikino ikastolako ateak irekita daude. Beraz, uste dut hona etortzen bazarete, hori argi ikusiko duzue eta gustore egongo zarete. Kirikino ikastola, zuekin batera.